Itxaron! Azkenean etorri naiz! Kaixo, esan nizuen bezala! Zer modu zaudete? Oso ongi, bai? Ze dotoreak etorri zareten gaur! Gainera, bisita daukagu. Zenbat pertsona etorri zareten gaur. Eskerrik asko etortzeagatik. Ni, Mariana Balburga Inatia Mozart naiz. Baina nire lagunek eta familiakoek Naner deitzen didate. Bai, asmatu duzue. Wolfgang Amadeus Mozart musikari famatuaren arreba naiz. Nire anaia txikia, nire Amadeus maitea. Ba hori, Naner, zuen esanetara. Ai, baina, non daude nire arropak? Ai, ama, garai honetan agertu naiz, kamisoi batekin. Zeitxura! Hogeita batgarren mendera etorri naiz nire anaiari buruz hitz egitera, horrela jantzita. Nire garaian, 18. mendean, emakumeok, soinekoak eta kapa luzeak janzten ditugu. Eta gizonek, lebitak eta ileorde txuriak. Ez pentsatu kalera horrela ateratzen garenik. Denboran bidaiatzen dudan bakoitzean, ez usteko bat edo beste gertatzen zait, ez dala? Haiek ongi dakite, ez baita ona etortzen naizen lehenengo aldia. Baina denbora aurrera doa, eta ez zaizkit minutu gehiegi geratzen zuekin egoteko. Hemen, 21. mendean. Mesedez, segi nire anaiaren musika zoragarria jotzen, nik nire gauzak hemen uzten ditudan bitartean.
lagunak aurkeztu. Beno ba, txori baten ahotsa bezain finak, Natali, Laura eta Jen Bibolinak. Zoragarria. Izakera hundiko Justina, eta Biola bere lagun mina. Jon eta bere biolontxelo maitea, benetan xelebrea bikotea. Doinu goxo ez beteak, Sara eta bere klarinetea. Eta azkenik, Pedro, gure musikari beteranoa, eta nola ez, bere pianoa.
Amadeus eta niri, fantasiaz beteriko mundu batean bizitzea gustatzen zitzaigun. Asmatutako mundu horretan, Amadeus erregea zen, eta ni Naner erregina. Asmatutako mundu batean bizi ginenez, hizkuntza berezi bat sortu genuen. Gure hizkuntza sekretua. Gure hizkuntza sekretu horretan koloreak zeuden, marrubiaren gorria, zeruaren urdina, mendiaren berdea, eguzkiaren horia, eta formak, borobila, karratua, irukia. Baina gure hizkuntza sekretuan, soinuak ziren protagonistak, eta Amadeus eta ni bakarrik geundenean, inork ikusten ez gintuenean, soinu haiekin jolasten genuen. Amadeus! Amadeus! Bakarrik gaude! Amadeus! Amadeus! Amadeus, entzun! Aita joan da, tonua galdu dezakegu! Entzun, entzun! Ma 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 ma, me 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 me, me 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 me, ma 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 ma, mu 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 mu, au! Au! Entzun, hau korapilo bat ikasi dut. Axala, maxala, mantalinki, pula, tipula, katxalinkiskiti, kaska, kaskatero, tortilla, mortilla, cocinero, mistika, mastika, ñanogia, tortilla, pastela, jam. Berriro? Azkarrago? Ez dakit aterako zaidan. Beno ba, saiatuko naiz, Amadeus. Axala, maxala, mantalinki, pula, tipula, katxalinkiskiti, kaska, kaskatero, tortilla, mortilla, cocinero, mistika, mastika, ñanogia, tortilla, pastela, jam. Eskerrik asko. Lorategira joaten ginenean, zuhaitzen eta loreen artean izkutatuta zeuden musikak bilatzen genituen. Behin, jazminen artean, do bat aurkitu genuen. Tximeleta baten egoetan, re bat ikusi eta... Harrapatu genuen. Eguzki printzen artean, pilota bat bezain borobila zen sol bat topatu genuen. Eta sagar baten barruan gordeta zegoen. Mi goxo bat askatu genuen. Soinuak aurkitzen genituen leku guzietan. Leku guzietan. Entzun duzu, Soinu bat hori? Non zaude? Harrapatuko zaitut. Badakit. Harrapatuta. Zeinen ongi pasatzen genuen. Buah,
zeinen onki pasatzen genuen. Baina egun batean, nire anaia joan egin zen, eta ez dut berriro ikusi. Baina, enaiz tristetuko. Hemen zaudete zuek eta nirekin jolasteko. Jokurik dibertigarrienetako bat, honakoa zen. Musikarekin formak egitea. Amadeus! Amadeus! Bakarrik gaude! Amadeus! Amadeus! Etorri, bai, banoa. Egin ezazu musika borobil bat. Musika borobila? Ondo da? Ez. Egin ezazu musika karratu bat. Musika karratu bat? Ondo da? Ez. Egin ezazu musika karratua eta borobila batera.
duzuen bezala, musikak ere formak ditu bere barruan. Gauza bat aitortu behar dut. Nire anaiak izugarrizko irudimena zeukan. Behin oso pozik esnatu zen, eta pianora joan zen presaka hause esanez. Nane, etorri, sekula imaginatu ez duzun musikarik divertigarrienarekin egin dut amets. Oso alaia da, eta bizia. Dantzatzeko oso aproposa, Nanel. Dantzatzeko aproposa, eta... Amadeus, izenburua jarri diozu? Ez oraindik ez dut pentsatu. Pentsatu izenburu bat. Xelebrea zarazu izenburuak asmatzen. Beno, bai. Elefanteen martxa. Amadeus, astonegia. Bai, orduan, txantxan gorrien martxa. Amadeus, harinegia. Beno, orduan, tortillen martxa, edo tripontzien martxa, edo turuten martxa, turbanteen martxa, turkiarren martxa. Turkiarren martxa! Izenburu zoragarria ene anaia.
Beno, ikusi duzuen bezala, nire anaia artista handi bat zen musika sortzen. Baina hori badakizue, ezta? Garai honetako liburu guztietan azaltzen baita. Baina ziurrenik ez dakizuena zera da. Nik ere musika asmatzen eta idazten nuela. Baina nire aitak ez zuen nire zaletasuna begi honez ikusten. Aita. Naner. Bibolina jo? Hori gizonek bakarrik egin dezakete. Naner. Baina aita. Naner. Zuk ezin duzu musika idatzi. Naner. Baina, aita. Esan zidan, ezin nuela hainbeste maite nuen ura egin. Bibolina jo, eta musika idatzi. Baina ikusten dudanez, eta zorionez, gauzak desiente aldatu dira, ezta? Posten naiz. Garai honetan bizi izan banintz, ni ere liburuetan agertuko nintzateke. Nire anaia agertzen den bezala. Ziur nago. Naner Mozart, 18. mendeko. Amen. 18. mendeko bibolin, klabe eta piano jotzailea, musika irakaslea, abeslaria eta kompositorea. Hauxe naiz ni. Hauxe da benetako Naner. Nire aitak neska izateagatik musika egitea debekatu zidanean, oso triste jarri nintzen. Haserre nengoen amorratuta, eta ilusioa joan zitzaidan. Ez utzi inori, zuen barruko grina zapaltzen, mesedez. Gustatzen zaigun zerbait eta inori kalterik egiten ez diona debekatzea, mingarria da. Eta horrexegatik, musika egiten nuen ezkutuan. Hain ezkutuan, galdu egiten nuela, eta nuela inoiz gehiago aurkitzen. Eta horrexegatik ez duzue gaur egun nire musika ezagutzen, dena galdu da. Beno, galdu nuen. Beno, galdu zuten, eta munduak galdu du.
berriro tristetuko. Ez horixe. Amadeus eta nik formekin, koloreekin, soinuekin jolasten genuen. Soinu bakoitzari kolore bat jartzen genion. Ikusi nahi duzuen nola? Bai? Beno, begira, hemen kolore batzuk dauzkagu. Ba kolore bakoitzari nota bat jarriko diogu, bai? Urdina, adibidez, do nota izango da. Arroxa, sol nota izango da. Horia, la nota izango da. Urdina berriro. Gogoratzen zarete? Zein zen, urdina? Oso ongi. Entzun duzu, Zeinen ongi. Ea ba. Eta arroxa? Baina, beno, ze azkarrak diren. Beno ba, aragoaz. Eta horia. Oso ongi. La. Arroxa? Beno, primeran egin duzue. Nota guztiak ikasi ditugu eta koloreak. Eta orain, jolasean hasiko gara. Baina horretarako voluntarioak beharko ditut. Esku altxatu oso ongi. Kaixo, nola ditzen zara? Angela, etorri. Baina jarri hor. Ez zara eskenatokira igo behar, lasai, hor geratuko zara. Nota hoien ondoan, hor jarri ditugu nota batzuk. Zenbat urte dituzu, Angela? 8 urte, primeran. Beno. Badakizu zer egin behar duen? Ba, nota hauek guztiak nahastu behar ditugu. Baina zuk esango didazu nola. Zein aukeratzen duzu, ze kolorea? Urdina. Hasiko gara urdinarekin? Beno ba. Eta horren ondoren, zein jarriko dugu? Begira, arroxa, horia. Horia, oso ongi, horia, esan du. Primeran. Eta beste bat. La Arroxa. Eta beste bat? Horia. Beno. Ea zer atera zaigun. Ikusi nahi duzu, entzun nahi duzu. Obe? Bai. Beno. Angela, primera, ze polita atera zaizun. Oso ongi maitea. Zoaz zeure eserlekura. Eskerrik asko. Beste voluntario bat nahi dugu. Ea. Begira. Mutil hori, kamiseta urdinarekin, ahoan ez dakit zer daraman gauza bat, maskara bat, edo, etorri, nola ditzen zara? Beñat? Bai? Eñaut! Orain bai, etorri, Eñaut. Begira, jarri hortxe. Nota hoien atzean, oso ongi. Zenbat urte dituzu? 6 urte. Primeran, nahastuko ditugu, notak? Orain esaidazu. Zein kolorea aukeratuko duzu? Lehenengo. Zein? Horia. Primeran. Horia. Urrengoa. Arroxa. Urrengoa. Urdina. Urrengoa.
Arroxa berriro. Ai, beno, entzun eguzu? Ea. Einaut, zora horria, eskerrik asko. Zoa zeure sorlekura. Ze pozitoan. Beste bat. Zo, nola deitzen zara? Unai, asmatu dut? Primeran, etorri Unai. Zoaz hortik, bai. Hortik? Osongi. Eta hor, nota hoien ondoan geratu? Primeran, beno. Notak nahastuko ditugu, eta orain esan. Lehenengoa, zein da? Horia. Ideiak argi dauzkazu, Horia. Horixe. Urdina. Ondoren? Arroxa. Eta, orain? Urdina berriro. Eapa. Beno. Entzun, Erne. Txalo, bero bat. Oso ongi Unai. Primera. Beno, orain nik jolastu nahi dut. Nire txanda da. Badakit. Hau, jarriko dut. Hemen. Hau, jarriko dut. Hemen. Eta, hau hemen. Hau. Eta, hau hemen. Ze polita. Bai? Ea, zer gertatzen den? Oso ongi! Ezagutzen duzue abesti hori? Bai, eta osorik entzun nahi duzu, Noski! Aurrera, mesedez.
askoz gora geratu da hemen. Beno, hau hemen, hau utziko dut hemen txe. Baina, zer da hau? Jon, zurea da? Ziur zaude? Laura? Jon? Nire nahiaren kakarta bat? Bai, Amadeusena? Baina, zer egiten du hemen? Etorri nintzen azkenekoan, ahaztuta utziko nuen. Beno. Hau emozioa, Laura. Naner maitea. Ni. Naner maitea. Benetan harritu ninduen ainondo konposatzen duzula jakiteak. Hitz batean, idatzi zenuen abestia zoragarria da. Gehiagotan saiatu beharko zinateke. Besarka da hundi bat, Amadeus. Ikusi duzue? Nire anaiak ongi ikusten zuen ni konposatzea, eta animatzen ninduen. Baina, nire mendera itzuli behar dut. Hemen egoteko denbora, ia bukatu da. Denborak bere arauak ditu eta bere kapritxoak. Baina, elkar ezagutzeko aukera eman digu. Pena da ez duzuela nire anaia. Maitea, nire Amadeus bihurria ezagutu. Baina horren beste gozatu duzue beren musikaz. Ezagutzea bezalakoa izan dela. Azken finean, hori baita, bere hizkuntza sekretua, musika. Beno, lagunak, eskerrik asko, benetan. 18. mendera etorri nahi duzuen irekin? Barkatu, egia da, nire garaia ez da oso ona emakume musikarietzat. Ez, zuek hemen geratu, bai. Eskerrik asko, eta beste bat arte. Eta zuei eskerrak eman. Benetan, entzule zoragarriak zarete. Beste bat arte, zuekin beti, Naner Mozart.